Bueno, arratsalde guztioi, bazkide, lagun, erakundetako ordezkari, eta batez ere gaur hemen zer esatera gatozen entzun nahian jakimin horrekin etorri zaretenoi, badakizulako guretzako mugarri badala. Gaur hemen jakitera mango duena, ba, jakimin horrekin etorri zareten guztioi, eskerrik asko eta ongi etorriak. Hoy os hemos llamado a esta reunión, a esta presentación, para daros a conocer que los próximos días 2, 3 y 4 de octubre vamos a llevar a cabo la 19ª edición del Congreso de Eusko Ikaskuntza en esta misma casa y nos gustaría daros a conocer el contenido de ese congreso y además invitaros a participar en esta gran cita. Eusko Ikaskuntzaren kongresuak esango nuke hitzordu historikoak direla. Hitzordu historikoak dira, batez ere, ikerkuntza eta euskara kultura sustatzen ditugulako eta bestetik, Euskal Herriaren erronken eta beharren inguruko prospektiba egiten dugulako, beti ere, ba, proposamen ausartak, esatea gustatzen zaigu, proposamen ausartak eginez horren buruan. Dakizuen bezalaxe, Eusko Ikaskuntza 1918an sortu zen, baina hilabete batzuk aurretik izan zen Eusko Ikaskuntzaren lehenbiziko kongresua, Oñatin egin zen, irailean. Kongresu hori egin zen, hain zuzen ere, Arabako, Bizkaiko, Gipuzkoako eta Nafarroako aldundiek sustatu eta bultzatu zutelako. Eta bultzatu zuten gure herriaren nortasunaren eta euskal gaien gaineko azterketa egitea sustatu nahi zutelako. Han parte hartu zuten, batez ere, gaur egunean deitzen ditugun aditu eta arituek, baina baita ere, simpliki esan da, euren herria maite zuten pertsonek. Eta gustatzen zait esatea gaur egun ere hala dala, naiz eta gaur egun behar bada zertxo bait sofistikatuago egin dugun gure izaera, ezan. Eta lan aipatutako lau erakundek erabaki zuten ikusita mugarri ura, hau da, euskal gaien azterketa eremu tekniko zientifiko batera igo, zala edo eta aitortza hori ematen zitzaiola ikusi zanean, erabaki zuten tankera horretako proiektuak egiteko erakunde bat sortu behar zala. Eta halaxe sortu zen, 1918ko urtearen ondarrean, abenduan, Eusko Ikaskuntza gaur ezagutzen dugun erakundea. Mende bateko ibilbide horretan, gauza asko gertatu da, eta aipatutako lau erakunde ez gain, bapatu zaio baita ere Eusko Ikaskuntzari, Eusko Jaurlaritza, eta baita ere, 2018tik aurrera, Eusko Ikaskuntzako kontseiluko kide da baita ere Euskal Hirigune Elkargoa, bere atxikimendua erakutsiz erakunde honi. Beraz, Euskal Herria bere osotasunean dago ordezkatuta Eusko Ikaskuntzan. Eramen esan nahiko nukena da, orain dela 105 urte, aipatu ditudan lau erakunde horiek bisioa izan zutela, bai lurralde zabal honetan elkarrekin lan bat egiteko eta gainera oinarri zientifikoa epiko lukeen lan bat. 2018an izan zen azken kongresua dakigun bezalaxe, Mendeurrenarekin bat etorri zena. Eta 19. kongresua gaur hemen ezagutzera emango duguna, da hain zuzen ere 18ko kongresutik ona egindako lanaren emaitzak emateko. Emaitzak eta noski proposamen berritu edo berritzaileekin egingo badana. Eusko Ikaskuntzaren helburua da, izaera propositibo eta eraikitzaile batetik, hausnarketa estrategikoa bultzatzea, gizarte kritiko bat sustatzea eta ahalduntze prozesuak elikatzea. Horrexegatik guztiagatik da garrantzitsua Eusko Ikaskuntza gaur eta gaur ere. Elkartzen gaituena asko delako eta elkarrekin asko dugulako egiteko. Y para poder seguir dando respuesta a reflexiones estratégicas con carácter propositivo y constructivo, garantizando una sólida base académico-científico, es vital el apoyo de aquellas instituciones, entidades y personas, socias y socios que creen en este proyecto común y que participan de su trabajo, cada cual desde su ámbito y con sus capacidades. Este 19º Congreso aboga por hacer un camino de prospección de forma compartida y comprometida, recogiendo y ampliando aquellas estrategias o aportaciones que reviertan en un nuevo contrato social que mejore la cohesión social y territorial de Euskal Herria, gure
herria, guztiona. Eta honen guztiaren berri emateko, ni baino beto, Eusko Ikaskuntzaren 19. Kongresuko lehendakaria den Patxi Juaristik hemen daukagu da berak emango digu. Xehetasunak, jakingarriak eta kitzikatzeko baita ere bestelakoa. Beraz, zurea da hitza, Patxi, aurrera. Bueno, oso ondo, arratsaldeon guztioi, eta lehenengo eta behin, niri tokatzen zait eskerrak ematea. Eskerrik asko, Eusko Ikaskuntzako Kontseilu Errektoreari eta bereziki Ana Urkizari ardura hau nire esku usteagatik. Eskerrik asko bi urte hauetan kongresua antolatzen nirekin batera aritu diren pertsona guztiei. Jende pila bat aritu da lanean, pentsatzen, programari forma ematen, eskerrik asko guztiei. Eta noski, eskerrik asko kongresua babestu duten eta babestuko duten erakunde guztiei. Eta nola ez, eskerrik asko zuei ere, gaurrona etortzeagatik. Eskerrak eman ostean, kongresuaren antolaketari buruz zerbait esatea nahiko nuke. Eta lehenengo eta behin azpimarratu nahi dudana da, kongresu parte hartzaile bat egiten saiatu garela. Hasiera hasieratik. Kongresu parte hartzaile bat. Ze zentzutan esaten dut hori? Bueno, hasiera hasieratik kongresuaren helburuak zehazterakoan, gai aukeratzerakoan, kongresuaren gutxi goraberako programa hori zehazterakoan, beti ere jende pila baten parte hartzea bilatu dugulako. Hain zuzen ere, kongresua pentsatzen Eusko Ikaskuntzaren ikerketa egitasmoetan parte hartzen duten pertsonak parte hartu dute. Kongresuan jorratuko ditugun gaietan adituak diren pertsonak parte hartu dute, noski, Eusko Ikaskuntzako bazkideak ere horregon dira, Eusko Ikaskuntzako langileak, eta Kontseilu Errektoreko kideak. Hori guztia Eusko Ikaskuntzaren barnera begiratuta, baina kanpora ere begiratu dugu, kanpoko iritzia ere jaso nahi izan dugu. Kongresuaren hartzaileak izango direnen iritziak ere jaso ditugu. Kongresua babestuko duten erakundeena. Eta gai hauen inguruan, hau da, kongresuak jorratuko dituen gaien inguruan, kohesioaren inguruan, eta herri itunen inguruan, zer esana duten edo gogoetak egin nahi dituzten edo ikertu duten pertsonen iritziak ere jaso ditu. En relación a la organización del 19º Congreso de Eusko Ikaskuntza, querría subrayar que hemos diseñado un esquema participativo. Basándonos en la gobernanza colaborativa, hemos definido entre muchas personas los objetivos del Congreso. Hemos seleccionado el tema conjuntamente. Hemos organizado el programa general del Congreso entre muchas personas. Y hemos dado respuesta a las necesidades materiales y logísticas del mismo entre diferentes agentes. Entre otros y otras han participado las personas que hoy en día participan en los proyectos de investigación de Eusko Ikaskuntza. Han participado personas expertas en los temas que se van a tratar en el Congreso, el tema de la cohesión y el tema de los contratos sociales. Han participado socios y socias de Eusko Ikaskuntza, el personal de Eusko Ikaskuntza y los integrantes del Consejo Rector. Eso de cara al interior de Eusko Ikaskuntza, pero también hemos querido recabar la opinión de la gente que está fuera de Eusko Ikaskuntza. Hemos querido recoger la opinión de las personas que van a ser destinatarias del Congreso, de quienes dan respaldo al mismo. Hay una serie de instituciones que van a aportar pues ayuda a este congreso, y hemos también recabado la información, la opinión de estas personas, y luego la opinión de las personas que investigan o que están preocupadas con el tema de la cohesión social y territorial de Euskal Herria. Zehatzago esanda, kongresuaren antolaketan bi batzorde aritu dira. Antolaketa batzordea eta batzorde zientifikoa. Lehen esan dut, ez da, modu parte hartzailean saiatu garela hau antolatzen, hasieratik. Eta modu parte hartzaile hori nola bideratu dugu, bereziki bi batzorde hauen bitartez. Antolaketa batzorde horretan, kongresuaren beharrak bideratu ditugu, eta alderdi teknikoez, plangintzaz, koordinazioaz eta eksekuzioaz arduratu gara. Baina,
Antolaketa batzordeaz gain, batzorde zientifiko bat ere izan du kongresuak. Hain zuzen ere, kongresuaren kalitate zientifikoaz arduratu da batzorde zientifiko hau. Eta 22 pertsonek osatu dute batzorde zientifikoa. Hemen, bueno, era askotako pertsonak egon dira. Ni nau egon naiz, ba, lehendakari gisa, baina gero Eusko Ikaskuntzako zuzendaria, 18. kongresuko lehendakaria, Eusko Ikaskuntzaren ikerketa egitasmoetan parte hartzen duten pertsonak, kohesioan eta itunetan, herri itunetan, ba, zeresana duten pertsonak, Eusko Ikaskuntzako langileak, kontseilu errektoreko kideak, eta unibertsitateko irakasle eta ikerlariak. Batzorde zientifiko honetan, 22 pertsona aritu izan dira, baina hiru taldetan lan egin dute. Beraz, antolaketa batzorde bat egon da, batzorde zientifiko bat egon da, baina batzorde zientifiko honek, ba, hiru taldetan banatuta lan egin du. Un amplio plantel de personas expertas conforman el comité científico del 19º Congreso de Eusko Ikaskuntza. Este comité científico se encarga de la calidad científica de este congreso. Son 22 personas las que conforman este comité científico, y aquí encontramos, pues, personas expertas en los temas que se van a abordar en el congreso. Encontramos a personas, a investigadores, a profesorado de todas las universidades de Euskal Herria, personal e integrantes de Eusko Ikaskuntza, personas que trabajan o que investigan en Eusko Ikaskuntza. Creemos que este comité científico refleja a la perfección el espíritu de Eusko Ikaskuntza. Están todos los territorios de Euskal Herria representados. Hemos buscado el equilibrio de género. Se ha trabajado con una visión interdisciplinar e intergeneracional. Y se ha trabajado, pues, basándonos en la colaboración y en la pluralidad. Bueno, ¿y qué buscamos con este congreso? El 19º Congreso de Eusko Ikaskuntza elaborará propuestas para un contrato social en favor de la cohesión social y territorial de Euskal Herria. Queremos hacer propuestas que permitan mejorar nuestra cohesión social y territorial. Para ello, buscaremos amplios consensos en torno a las políticas y o decisiones que se deben poner en marcha para mejorar el bienestar de todas las personas, reducir las desigualdades y aumentar la cohesión social. Y todo eso lo vamos a hacer fijándonos en eso que nos une. ¿Y por qué ahora? Bueno, el mundo está cambiando, Europa está cambiando y Euskal Herria está cambiando. Las condiciones de vida han cambiado. Tenemos retos nuevos y una nueva agenda. Y creemos desde Eusko Ikaskuntza que estamos en condiciones de hacer una aportación sostenible de futuro en el ámbito social y territorial. Se pretende activar nuestra capacidad colectiva como país y buscar el compromiso de fortalecer estructuras y relaciones que permitan unas condiciones de vida dignas dentro de un paradigma democrático. En ese sentido, bueno, hacemos un llamamiento a toda la sociedad, ¿no? A todas las personas que estén interesadas en estos temas, a todas las personas, pues, que hayan investigado o que estén preocupadas con todos los temas relacionados con la cohesión territorial y social, y que crean que es importante pues tener un contrato social en relación a estos temas. Eusko Ikaskuntzaren 19. kongresuak jendartearen eta lurraldearen kohesioaren aldeko herri itun baterako proposamenak egingo ditu. Euskal Herriko jendartearen eta lurraldearen kohesioa hobetzeko eman beharreko pausoak edo eta martxan jarri beharreko estrategiak jorratuko ditu. Herri ituna guretzat gizartea eraldatzeko akordioa da. Guztion ongizatea hobetzeko, desberdintasunak murrizteko eta gizarte zein lurralde kohesioa handitzeko akordioa. Eta akordio hori batzen edo elkartzen gaituen horretan oinarrituta egin nahi dugu. Kongresuak beste helburu batzuk ere baditu. Azkenengo urteetan, 2019-az geroztik, Eusko Ikaskuntzaren baitan hainbat ikerketa egin dira. Kongresua aprobetsatu nahi dugu ikerketa horiek aurkezteko. Horrez gain, garrantzitsuak diren eta Euskal Herritarren artean ardura sortzen duten etorkizuneko erronken inguruan gogoeta bultzatu nahi dugu. Eta hori guztia, genero ikuspegia galdu gabe, gazteak parteide eginez eta diaspora integratuz.
barruko begirada eta kanpoko begirada nahastu nahi ditugu. Era askotako eragileak erakarri nahi ditugu. Alde batetik, bueno, gizarte osoari dei bat egiten diogu kongresuan parte hartzeko, noski Eusko Ikaskuntzako bazkideak, garrantzitsuak dira guretzako, gai hauetan ardura dutenek, kohesioaren inguruan ardura duten pertsonek, eta bueno, gai hauetan ba, ekarpenak egiteko gogoa eta gaitasuna duten pertsonek. Bueno, kongresuak hiru gai nagusi edo ardatz jorratuko ditu. Lehen ardatza, lehenengo egunean, urriaren bian, eredu sozioekonomiko berria eta ongizatearen gizartea izango da. Bigarren ardatza, urriaren hiruan, jendartea. Eta hirugarren egunean, urriaren lauan, lurraldetasuna. Eusko Ikaskuntzaren 19. Kongresua hiru ardatz nagusitan antolatu dugu. Hoietako lehena, urriaren bian izango dena, asteazkenean, sozioekonomia ardatza da. Euskal Herriaren etorkizuna irudikatzen aste garenean eta begira jartzen dugunean, hemendik 10 urtera, 20 urtera, 30 urtera izango dugun Euskal Herrian eta ekonomiaren ikuspegitik hitz egiten dugunean, segurazki, denok onartuko genuken, kontsentsuz onartuko genuken kontzeptua da, alde batetik aldaketa handiak izango ditugula datozen urteetan, eta bestetik berriz, ziurgabetasun estenatoki ugari izango ditugula. Transizio digitala geldiezina da, etengabeko prozesu batean gaude, aldi berean, baliabide naturalen urritasuna ere gero eta nabarmenagoa da, aldi berean, desoreka demografikoak gero eta gehiago azaleratzen zaizkigu gure gizartean, eta justu horrexegatik azpimarratu beharko genuke aldaketa betean sartuta gaudela. Justuki, aldaketa horiek transizio direla eta transizioen inguruan egineko genuke kongresuko lehenengo gogoeta. Izan ere, transizio hauek izango ditugu aztergai, eta horietan zentratuta lehenengo gogoeta izango litzateke transizio testu inguru horretan nola sortzen dugun erre bezala behar dugun aberastasuna. Garapen ekonomikoa daukagu hor aztertzeko, ze eredu daukagun datzen urteetarako, eta hor adostasunez eredu bat adostea litzateke gure helburua. Eta horrekin batera, txanponaren beste aldean, transizio horrek kaltetuta suertatzen den jendartean nola babestu elkarren artean adosteko eta ze politika publikoren bidez eskaintzen dugun babes hori denon artean adostea garrantzitsua iruditzen zaigu. Bigarrenik, garapen ekonomikoa behin landuta, bigarren puntua enplegua eta ongizatearen iraunkorlasunari buruzko eztabaida izango litzateke. Gauza jakina da, transizioen beste elementu bat enpleguak izango duen bilakaera dela. Enpleguaren kasuan askotan esaten da, gaur egunean dauzkagun enpleguen 100% bat etorkizunean jada ez dela izango eta aldi berean berriak sortuko ditugula. Horrek gure kompetentzietan, langileen kompetentzietan eta aldi berean enplegatzaileen, enpresen behar dituzten baliabideetan ere aldaketa izugarriak ekarriko ditu eta zentzu horretan, bigarren puntu horretan gai hori landu nahiko genuke. Eta hirugarrenik belaunaldien arteko elkartasuna daukagu. Gauza jakina da, etorkizuneko Euskal Herriak gaur egungoa baino zaharragoa izango dela, eta horrek ekartzen ditu generazioen arteko halako desoreka batzuk. Garrantzitsua iruditzen zaigu desoreko hiei heltzea belaunaldien arteko ikuspegi horretatik, eta aldi berean, belaunaldien arteko itun bat posible izan dadin, zein elementu jorratu beharko genituzken denon artean aztertzea. Hau da, hiru puntu hauek dira, nagusiki, eredu sozioekonomiko berri bat eta ongizatearen gizarte bat edukitzeko mai gainean dauzkagune elementuak, eta hau denon artean jorratzeko aukera izango dugu kongresuaren lehen egunean. Azken finean, bai orain arteko lana azaldu, baina nagusiki hemendik aurrera Eusko Ikaskuntzaren baitan ekonomiarekin lotutako proiektuak martxan jarri ditzagun
hemen aipatutako puntu hauetan oinarrituta. Eta azken finean, itun horiek posible izan daitezen, ondoren landuko dugun jendartearen ardatz horrek izan dezan, ongizate materiala nolabait ere bermatuta, ezta? Bai, jendartea dugun, bigarren ardatza, bigarren egunean jendarteaz arituko gara, eta dagoeneko Josebak azaldu dizkigu batzuk, ezta? Euskal jendartea zeren aurrean dago. Eta euskal jendartea transizio bizkorretan murgilduta dago, eta horrek jartzen gaitu krisi forma hartzen duten erronken aurrean. Aipatu ditu batzuk Josebak, ezta? Krisi sozioekonomikoa, ekologikoa, energetikoa, demografikoa, era berean gizarte gerotan hitzagoan, konplexuagoa gara, eta beraz, bizikidetzaz, aniztasunaren kudeaketa demokratikoaz, eta hitz egin beharra dakagu, ezta? Hausnartu beharra dakagu. Ezagutzaren bizkortze eta handitze esponentzial hori ere kudeatzen jakin behar dugu, ikasi egin behar dugu jendarte moduan. Beraz, nahiz eta gauza guzti hauek jakina, ezta? Bueno, hor dakagu ufala, etortzen zaiguna, globalki hor dakaguna, baina benetan herri gisa kontzientzia hori dakagu? Benetan kontziente gara zeren aurrean gauden? Gure ustetan, pentsatzen dugu, behar dugula herri gisa gogoeta, zabal eta sakonak egitea. Eta jendartearen ikuspegitik hori ikasi eta jakin egin behar dugu kudeatzen. Y eso es lo que pretendemos mostrar con los proyectos que vamos a traer a este eje. Un posible modelo de sociedad que nos permita... Tirba. Queremos ofrecer propuestas para un modelo social que sepa construir este futuro en comunidad. Que podamos construir ese futuro desde una... desde un cuidado colectivo y desde la corresponsabilidad. Eta hauek dira, ez da, hor dituzue zerrendatuta, ekartzen ditugun proiektuak. Eta zentzu hortan, ez da, nola eraiki euskal jendarte eredu bat, erantzukidetasunetik, elkarrekin, erronka horiei aurre egiteko gaitasunak eta alduntze elementuak jorratuz. Euskal nortasunak 21. mendeari begira. Hemen, etorkizuneko euskal nortasunaz arituko gara, zenolako izaera ikuiko duen, ze berezitasunak, oinarrian egongo diren ardatzak, eta garapenerako estrategiak ere proposatuko dira. Hemen ere, diversidad, comunidad, nuevas identidades, conocimiento mutuo, serán alguno de los conceptos clave que llevemos a debate. Beste proiektua. Kultur eskubideak parte hartzea eta gobernantzarako politikak. Toda sociedad avanzada necesita una reflexión colectiva sobre la función transformadora de la cultura y de la creación. Kulturan esaten dugu ez da oinarritzen dela gure izaera eta etorkizunera jauzia emateko behar ditugun baloreak eta gaitasunak kulturan errotzen dira, ezta? Bien, pues tomando como referencia el marco de los derechos culturales, se emitirán propuestas de medidas concretas de intervención para promover la participación cultural. Kultur ekimen inklusibo, jasangarri eta parekide baterako protokolo ideal eta praktikoa landu da. Mundu mailako praktika onak aztertu dira eta Euskal Herriko etorkizuneko eredu bat aberazteko asmo horrekin, kultur politikek dituzten erronkei, bueno, irten bide bat emango zaie, edo begiradatxo bat zuekin partekatzeko. Eta noski, kontuan eukitea, hizkuntza eta kultura gutxitua duen herri batetik hitz egiten dugula. Urrengo proiektua Gizarte Lab, gizarte berrikuntzarako esperimentazioa laborategia. Esperimentazioatik praktikatik ere aritu gara. Eta praktika horietan, esperimentazio tailer horietan, herritaren trantzizio komunitateak sortzea bilatzen da. Hementxe gabiltza ez da, trantzizioa,
bueno, pues guazen ahalduntzera eta transizioi aurre egiteko komunitateak sortzera eta gizabanakoak ahalduntzera. Eta hori, hor zenolako gaitasunak eta palankak sortu diren azalduko dira, aurkeztuko dira, eta protagonistekin batera. Horri ematen diogu garrantzi, ezta? Den Patxik ere esan du, prozesu parte hartzailea da, eta partaide izan diren horiek kontatuko digute zeintzu diren trantzizioi aurre egiteko palankak edo ze ikasi dugun. Eta noski, edozein herriak arreta jarri behar du hezkuntzan eta bere hezkuntza sistemari. Hezkuntzan esaten dugu, hezkuntzan jokatzen dela jendartearen etorkizuna, ez da? Hezkuntzan txirikordatzen dira gatazkak, ikuskerak, hor ze nolako eredu sozioekonomikoa, ze kultura, hizkuntzak, hor gurutzatzen dira, ez da? Biharko jendartea hezkuntzaren plazan jokatzen da. Y en todos los territorios de Euskal Herria compartimos temas relacionados con la educación. Ese es nuestro eje de análisis, ¿no? Ese es nuestro principal eje de análisis. Los temas que compartimos son los diferentes territorios de Euskal Herria. Y nuestra intención, no. Nuestro objetivo es facilitar, mostrar posibles vías para construir un espacio compartido a nivel de Euskal Herria. Euskal hezkuntza sistema eremu batetaz ari gara. Espazio bat. Euskal Herriari begirako hezkuntza espazio bat. Y como la cohesión se construye desde la práctica, hemos descendido, en este análisis participativo que llevamos a cabo, hemos descendido a cada etapa o a cada ciclo educativo. Aurre hezkuntza, lehen hezkuntza, bigarren hezkuntza, batxilergoa, lanbide heziketa, unibertsitatea, praxi hortatik, kohesio, proposamen, ekimenak proposatzeko, bideratzeko. Finean, hemen ditugun arloak edozein jendarte aurreratuak aktibatu beharreko palanka gordetzen dituzte. Nortasuna, nortzu gara, zer nahi du esan, nola kohesionatzen gara, nola sortzen dugun komunitatea, kultura berak, kulturak ematen digun palankak, sorkuntzak ematen digu palankak, baina behar dugu hortaz ausnartzea eta ausnarketa kolektiboak bultzatzea. Zer esanik ez, hezkuntza, ez da? Hor berrez esango dut, hor jokatzen da jendartearen etorkizuna, hezkuntzaren plazan. Eta praxitik, praktikatik, ahaldun du, gizarte moduan, komunitate moduan, ahaldun du, ba, etortzen gainezka, ez da? Edo gainetik etortzen diren ufal global horiei guretik erantzuteko. Azken finean, honekin, jendartearen ardatzarekin nahi duguna da, jendarte eredu baterako proposamena luzatzea. Baina ez edozein jendarte eredu bat. Baizik eta elkarrekin etorkizuna sortzen, eraikitzen, dakien ikasten duen jendartea. Eta hau guzti hau, lurraldetasunaren ikuspegitik ari garenez, hau guzti hau osatuko da nolarekin. Nola lurraldeen artean elkarrizketa sustatzen dugun horrekin. Eta hor dakagu, hirugarren egunean izango dugun ardatza. Hirugarren egunean, kongresuaren azken egunean, lurraldea izanen da protagonista. Gure Euskal Herria izanen da protagonista gure lurraldea. Euskal Herria osatzen duten lurraldeen kohesioari buruz pentsatzerakoan, behar beharrezkoa da lurralde guztien arteko elkarrizketaren beharraz hitz egitea. Elkar hobeto ezautzeko. Harreman berriak sortu behar ditugu, bultzatu behar ditugu. Eta hori nola egin nahi dugu, bizipenetik. Zer da gaur egun gertatzen nahi dena? Partekatu gaur egun bizi dena Euskal Herrian eta hortikan hasi lantzen. Eta gutxiengo batzuk adostu eta hortin aurre egin gaur egun ditugun erronkei. Hori da landu nahi duguna. Lurralde kohesioa, hitz potoloa, hitz zabala, gauza unitz sartzen dira hitz horren barrenean. Eta lurralde kohesioan sakondu nahi badugu, ezinbestekoa da
hiri eta landa munduaren arteko harremanetan sakontzea ere. Gaur egun ere ikusten dugu nola bizitzen garen herrietatik hirietara, hirietatik herrietara. Nio bakotsak baditu bere arazoak eta bakotsak baditu bere ezberdintasunak eta bere berdintasunak. Eta horiek ongi ulertu eta ezautu behar ditugu. Lurralde kohesioaz ari garela, mugez ere hitz egiteko unea proposa da. Europa kohesio kontzeptuarekin gainera bat egin nahi dugu. Izan ere, Europak bultzatzen duen lurralde kohesioak lurralde bizi eta ahaldunduak bilatzen ditu. Eta hori da guk nahi duguna Euskal Herrirako. Herri bizia eta herri ahaldundua. Eta muga horiek birpentsatzeko eta gainditzeko, gure lurralde bizian zer nolako praktika onak eta estrategiak dauden, eta ze estrategiak garatzen ari garen, landu nahi ditugu, ezautu nahi ditugu eta partekatu nahi ditugu. Horrez gain, atalontan ere, ardatzontan, estatuen barruan subiranatasunaren lurralde gatazkak onbideratzeko Europa mailako araubidearen proposamena aurkeztuko dugu. Europako beste herri batzuetatik datozkigun esperientziak ere aztertuz. Gai potoloak dira, gai ederrak. Decía que el 4 de octubre es el día en el que trataremos por la mañana lo que es la cohesión territorial. Enfocaremos la reflexión en el territorio, en ese territorio que es Euskal Herria. Queremos reflexionar sobre los distintos elementos y perspectivas de la cohesión de los territorios que conforman Euskal Herria. Y para eso, como decía, es importantísimo que entendamos que tenemos la necesidad de dialogar. Dialogar entre todos los territorios y de promover nuevas relaciones, de conocernos mejor, de entendernos mejor. Y a partir de las vivencias que ya tenemos, de las experiencias que compartimos, de las estrategias que tenemos, buscar consensos para ir hacia esa cohesión territorial que buscamos. Y sobre todo para afrontar esos retos de futuro que todos compartimos. Es imprescindible, entendemos, profundizar en las relaciones entre el mundo rural y el mundo urbano. Cómo nos movemos entre unos y otros, qué diferencias tenemos, qué igualdades, qué cosas, qué problemáticas compartimos, porque compartimos también problemáticas. Y tenemos que buscar esa cohesión entre las diferentes realidades. Y hablando de cohesión territorial también, el Congreso también nos va a ofrecer la oportunidad para reflexionar y conversar sobre el concepto de la muga. Y esto lo queremos hacer en sintonía con lo que está marcando Europa. Porque la cohesión territorial que se promueve desde Europa, lo que está buscando es que esos espacios de la muga, esos espacios de muga, sean territorios vivos, sean territorios empoderados. Y a través de nuestras reflexiones lo que queremos es analizar qué buenas prácticas, qué experiencias ya tenemos en Euskal Herria para superar esas fronteras. Además de todo esto, también decía que se presentará una propuesta de marco normativo europeo para la resolución democrática de los conflictos territoriales de soberanía dentro de los Estados, analizando también las experiencias que se derivan de otros países. En ese sentido, serán tres las grandes líneas de trabajo que vamos a trabajar. Lendabizikoa izanen da lurralde oreka, lurralde oreka eta herri txikien akademia, hor argi dugu Euskal Herrian hainbertze herri txiki daudela, haunitz ditugu ja arriskuan, eta hor badugu zer egin, ez? Eta hortan ari gara tinko-tinko. Eta Euskal Herriko herri txikien eta landa inguruneen garapen iraunkorra bultzatzeko eta indartzeko, herri txikietako hausnarketa, diagnosi partekatuak, ikerketa tematikoak eta esperimentazioak ikasiko dugu zertan ari garen. Eta bertzaldetikan Euskal Herria muga espazio bezala. Guretako hau importantia da ere, mugakideak diren lurralde arteko harremanak eta lankidetzarako aukeretan sartuko gara. Europa mailan planteatzen dena unata ekarrita. Eta bukatzeko lurralde burujabetza gatazkan kudeaketa Europan. Hau izanen da, hirugarren gaia, gobernantzan sakontzeko biharren aurrean demokratizazioa ardatz hartuta
subiranatasun lurralde gatazkak konpontzeko jardunbide egokien kode edo estandar baten beharra azalduko da. Azken finean, hauek izanen dira irulan hildoa hauek, atalontan landuko ditugunak, eta batez ere, bilatzen duguna kongreso hontan, da elkar hobeto ezautu, elkar hobeto ulertu, eta hortikan elkarrekin pensatu. Elkarrekin pensatu, elkarrekin gero eiteko gure Euskal Herriaren etorkizuna. 21. mendea aldaketa sakonen garaia izaten ari da. Bizigaren mundua berregituratzen ari da. Etorkizunera begira ditugun erronkak ugariak dira. Testuinguru honetan, ongizatea, jendartea eta lurraldea ardatzen inguruan gogoeta egitea eta hauen inguruko herriitunak proposatzea ezinbestekoa da aurrean ditugun aldaketa eta erronkei aurre egiteko. Hiru arlo hauen inguruko herriitunak behar ditugu guztion ongizatea hobetzeko, desberdintasunak murrizteko eta gizarte kohesioa handitzeko. Los días del Congreso contaremos con diversas conferencias marco que ayuden a situar el tema. Además, se han diseñado dinámicas especiales para fomentar la participación. Como he dicho al principio, la participación es un elemento importante tanto para determinar el tema como en el propio desarrollo del Congreso. Eztabaida piztu nahi dugu, eta elkarri entzun, eta horretarako dinamika parte hartzaileak bultzatuko ditugu Kongresuan. Bukatzera noa, eta bukatu nahiko nuke gonbite bat eginez. Gaur bertan, web horria ireki dugu, web horri horretan Kongresuari buruzko informazioa dago, eta izena emateko aukera ere badago. Beraz, gonbitea hori da, web horrian sartu, irakurri, eta ondo baderitzozue, sartu eta izena eman. Quisiera terminar dándoos, informándoos de que hemos diseñado una página web en el que aparece toda la información del Congreso y en el que podéis también en el que podéis inscribiros para el Congreso. Nada más, lo que me toca ahora es invitaros al cóctel que vamos a dar ahí detrás para poder seguir charlando y hablando del Congreso. Besterik ez, orain hor mokadutxo bat daukagu prestatuta, pa Kongresuari buruz dituzuen zalantzak edo gure artean hitz egiteko. Besterik ez, eskerrik asko, bene-benetan gaur ona etortzegatik.